zure izen eta abizenak? Jordi, Estibill i Castany. Noiz jaioa? Ba, 1900 eta 1985. Eta non jaio zeina? Barcelonan, herrialde katalanetan, Barcelonan bertan. Barcelona kapitalean. Bai. Eta orain bertan non bizi zara? Bilbon. Bilboko zea auzotan, eh? Alde zarrean, orain alde zarrean, bai. Ze hizkuntza hitz egiten dituzu? Ba, bueno, katalana da nire ama hizkuntza, eta gero, ba, bueno, guztiok. Bezala, gaztelania, euskera, eta, bueno, ingelesa apur bat, baina ez ongi. Egin konta, pixkar izena bezena, noiz jaiotak izan, bat esan, ni naiz Julen Telleria Lopetegi, 25 urte dauzket, 1980-ko irailen 28-an jaio nintzen. Tolosarra, 3-an jaiotako naiz berez, bai, gurasok ezkonduta belaxea ere aguntzien etxe batea, 3-an, eta nik urte bete eskasekin neoia, bueno, ba, Tolosa ekarri ninuen, berez 3-an jaiotakoa, baina Tolosarra, hortan dudaik ez dauko. Anekdota bat, hizkuntzak direla eta, ez? Pues asko izan ziren, ez? Baina adibidez, komunikatzeko Inglaterran egon nintzeneko anekdota bat, ez? Han, claro, Inglaterrara joan nintzenean, teorian ingles filologia neukan eginda eta filologoa omen nintzen. Eta astebete eman ostean, lankide batek, bai, bizi ginen Inglaterrako iparraldeko herritziki batean, bai, oso herri turistiko batean, eta gomitatu nindun bertako betiko egiazko taberna batera. Ordan, karo, nik egin nuen Euskal Herrian egiten dugun bezala, esan zen tabernara heldu, taberna txiki horretara, atea zabaldu, sartu barraraino, eta barra nengoela pues, eskatu bi garagardo, ez? Eta bi garagardo, pues, 2 years, ez? Eta orduan, karo, ez nintzen, bueno, konturatu nintzen, tabernaria ari zela gorritzen eta oso jenietzarreko orpegia zeukala, enekien zergatik, ez? Eta orduan kideak eta azaldu zidan. Egin dituen oso akatz estrategiko handiak eta hiru, ez? Lehenik eta behin, alakotoki batean sartuta, Inglaterran, han ohitura da, kultura hemen Euskal Herrian ez bezala beti agurtzen dute, beti, arratzaldeon, kaizo, edo dena delako. Gero, eskatzeko orduan, beti, please, mesedez, beti. Ezin bestez. Eta gero, bi egin beharrean horrela beharko, ez? Zehau zen, pues, iraintzeko, ez? Garai batean hemen Euskal Herria olako zerbait, pues, bat, garagardo bat ez geruke horrela eskatuko, ez? Igual hezkuntzan beharko genuke ere beste komunikazio zera batzuk landu, edo nola ikusten duzu hori? Nire ustez, oso ondo legoke hezkuntzan horrelako zerbait sartzea. Igual ez antzerkia konkretuki ikasgai bezala, baina adibidez nik antzerkiarekin ikasi ditudan gauza asko, pentsatzen dut lehenago ikasi daitezkela ere bai, eta oso beharrezkoa dela ikastea. Komunikaziorako eta emozio izena jartzen jakiteko eta zure buruaren pentsamenduak eta gertatzen zaizun guztiak kudeatzen jakiteko, agian ematen zaio garrantzia ikaskuntzari ba kanpoko gauzei eta historiari eta kanpotik etortzen zaizkigun gauzei eta jakiten gauzak egiten eta baina dana kanpora begira, baina barrura begira ez dut ikasgairik ikusten nolan nun jorratzen zuen eta potentziatzen dituzun agian zure barruko gauzak edo ez dakit, gero bizitzan erabilgarri izango den dena berdin. Eta euskarazko antzerkian bueno, astapena edo zein izango litzake lehenengo lana? Euskal antzerkiei buruz hitz egiten dugunean, pastoralak, maskaradak, astolasterrak eta toberak eta beste gogoratu beharra dauzkagu zalantzai gabe eta horiek 15. mende, 16. mendetik aurrerakoak dira. Baino gerokoak dira. Baino euskal teatro modernoa deitzen diogu ba, holtza gainean, baina holtza gure antzoki formatuaren barroan egiten den antzerki hor, guk
orain ezagutzen dugun antzerki formadun horri. Eta hori, horren aurrekariak badaude, hau da, gazteleraz euskaldunei buruz idatzitako testuak eta badaude, bat baino gehiago, beste batzuk erdi euskeraz, beste erdi gazteleraz, baino Marcelino Soroa esango genuke, karlistadak ziala eta etziala ziburun zehola lehen aldiz euskal antzerki obra bat edo idatzizun, eta Toribio Altzaga izan zan bere taldekideko aktore bat umea zala, eta gero, ba, nik sanunke Toribio Altzaga, Altzaga hasi zen teatro asko idazten, euskal iztunde eskola sortu zuen, hogei garren mende hasieran da honeko, eta hortik aurrea abiatu dala, nik dakidala teatro, gure teatro modernoaren nola egiteko historia. Emakumea lehen da orain bi iruitzetan esango nago, abertze lehen zerritzena, nolako aitzena, noain esan. Izan da, obentu berreko atake jartzen joan, hori, oango amestak ditu, hori sesio hori ditu. Ez que, aizan, Maritxo, oso ondo. Baina, emakumeare belekun jartzea gara izango ba. Bai, egia, egia. Ota behatzi urten, erki zurri joan enik. Esan nahi niken, emakumeare, aizan, bai, baina ez da gu izan gehan bezalare, Maritxu. Gu izan gaitun hankazfin, Maritxu. Eske, bakuitzek, nik berriz jaio behar banu, nik berriz jaio behar banu, lehen bizitzen eta eskundu ingo nizeken. Hoi nik hoi xuzaten. Berriz eskundu behar banu. Ta hoi nik ondo, nahiko ondo, gen komerikin, baina ondo, ezta? Baina nik berriz jaio behar banu, nik, eta nik emakumean gati... Oso diferente jokatuko nik enik. Ni bai. Eta garda honen emakume, bueno, baina garaie baunan emakumeare pixkat. Neska, berlekun jartzeko, zatek, zapaldok izan gatzen, Maritxu. Bai, baina gu egon ginen bezalare, Maritxu. Egi, dena guk abantatu behar. Festa, ba, pakea, hoxe, ai bai, bai, pakea eta ik. Bai, ba. Ai ben pakea, laia, ai guztua. Festak etorri eta... Guazen etxea, umeak hartu eta Andre etxea eta behar. Etxe sartu nien eta jo. Beha taberna. Segi. Bai ba. Ta, hoi bakarrik ez, beste mila gauze. Hoi bakarrik ez, holako gauze. Hoi baino okerragoak asko, eunen eunekoa okerragoa. Mako meak etxean egon behar. Zuk etxean, gaiantzeko akampoan, behar nahi duen bezala. Ta lana behak itezuen. Claro, goitxen gote ginen, gure lana etzan lana. Goitxeko lana, berzentunia bajineate. Gure lana ez da baina izan lana. Umekazi, guain labadorak eta gauzek, guk aurreneko zeak, bate labadorik eta zegabea, berze, esto biztu izan ginen. Guain, beste modu batzu badauzke, eike bakatziok, ateatzei egeio, guzkinen ateatzei. Modu gehiok eta, bai, ba, diru gaino, baino junin barrokea lanea, beharko. Modu gehiok behak lanik eguela. Bai, hombre, bai, hoxe ba, horreti ba. Guain kafe hartzea goiz da txalden atetxega oain, eta ber, nola guazen, laro gehi urtea guaz, hasi que oain zemat urtein ditean etxeti atea gabe eta pelikule egitea zinek ikusi gabe bai, ez tegur ikusi pelikula hundik eta teatro hundik gizon hain hundi ondo inko beste ikizarrez, gue pelikula hori izan da gaitze beste bertxu bat ere badak egizean Xan Esteban urtero kantatzen duguna. Zean, neska torri zeitez oiartzunena, nola da hori? Lara, lara, neska txakazte balia bila. Nola, minuetan gadez. Hori badekin nik. Hortik hasi. Neska txakazte balientia. Bani gustatzen bazaizu. Etorri zaitez oi hartzunera, antxein bimbatuko ituzu. Kale eta baserri, kolore zurik gorri, ederra franko badezu. San Esteban ez erromerian, antxein topatuko ituzu. Kale eta baserri, kolore zuri gorri, ederra franko badezu. San Esteban ez erromerian, antxein topatuko ituzu.
koituzu.